Bartzelonara etorri gara, zeren azken finean hiriak dira nolabait harrera ematen duten lehenengo instituzioak. Jendea etortzen denean, normalean bere helburua da bere auzokideekin bizitza egitea, bere proiektu migratorioen artean, ez? Orduan esperientzia handiko hiriak dira, nolabait jendeari harrera emateko eta nolabait gero ibilbidea emateko, ez? Jende horri. Orduan ikasi dugu asko nola ematen den lehenengo harrera hori eta nola egiten den azpiegitura instituzionala gero harrera horren ondorioz jendeari gelatara eramateko, ez? Baita ere nolabait lana nondik nora hartzeko edo bere bizitza nola osatzeko inguruko jendearekin. Orduan hori da gure realitatera ekarri nahi dugun azpiegitura eta nolabait garatu nahi dugun gure Nafarroan bertze tokietan ematen ari den harrera hori, ez?